Gaitaiz Olentzero. Urte honetan oso ondo portatu naiz. Eta nire etxera etortzen zarenean, mesedez, ez ahiztu nire opariak. Aurten, Zornotzako ume guztien irribarrea eskatzen dizut. Beno, edo hobeto mundu osoko umeen irribarrea. Eta nire etxekoentzat, soriona eta osasuna eskatzen dizut Olentzero. Besterik ez. Baina, zerbait gehiago ekartzea pentsatzen baduzu, jakin, Zornotzako dendetan denetarik daukazula. Ziur nago, Aitatxo, Amatxo eta Anderren opariak Zornotzan aurkituko dituzula. Eta negurena ere bai. Agur Olentzero, eta eskerrik asko. Datorren urtean ere oso ondo portatuko naiz. Eta erregeekin aurkitzen bazara, esan Zornotzan denetarik daukatela. business even made.